Arratsaldeon eta ongi etorri Iruñeko San Ferminetako bertso saio musikatu honetara. Askorik luzatu gabe, gaur bero dago eta berotasun hau gehiago igoko dugu, zuen txaloekin batera. Aurkeztuko ditut gaurko 3 bertsolariak eta 2 musikariak. Ezkerretik hasita, Irantzu Idoate, txalo bero bat mesedez, Jakin Madariaga, Maiane Txoperena, gitarrarekin Araiz Bizkai, eta zeharkako txirularekin Oian Alanda. Bertzerik gabe eta saio hauetan ohiko den gixan, agur bana eskatuko dizuet. Altxa mesedez hirukote. Arratsaldeon Iruña, arratsaldeon Iruña, beroak haze iguña. Ea pixkat freskoago, ekarri dugun burmuña. Ta ea badugun burmuña, arratsaldeon Iruña. Aunitz direnez problemak, arratsalderik onenak. Zezenak baino hau nahigo zenuten horiek denak. Zenuten horiek denak, arratsalderik onenak. San Ferminetan ederki, San Ferminetan ederki, hau ezin da egan beti. Nun egon behar zirezte gurekin baino hobeki, gurekin baino hobeki, hau ezin da egan beti. Giroa dago goria, giroa dago goria, txaloz animoz joria. Ea ez dugun apaltzen, dakar zuen euforia, dakar zuen euforia, txaloz animoz joria. Beroak haunitz du txarki, beroak haunitz du txarki, gabadugun ez beharrik. Abanikoak soldatu, txalo jotzeko bakarrik, txalo jotzeko bakarrik, badugu eta beharrik. Hau baita planik onena, hau baita planik onena, lehendik hoz dagoena. Egon adi oraingoan, onena da datorrena, oraingoan datorrena, hau baita planik onena. Altxa mesedez Maian eta Jakin. Aurten ere Iruñeko udalak
Kondestable Zibiboxen zentzumenen aterpea izeneko gunea egokitu du. Sanferminetako zaratetatik eta masifikaziotik babesteko leku bat da soinu intentsitate aparra duena. Behar berezia duten pertsonek eta lasaitasuna nahi dutenek Iruñeko bestak zentzumenen eta isiltasunaren bidez bizitzeko aukera dute toki horretan. Zuek biek lagunak zarete. Ta Sanferminetako ohiko zurrunbiloetatik ihes egitea pentsatu duzue. Hortako, Kondestableko zentzumenen aterpera joatea pentsatu duzue. Bertan eseritzarete, lasai, ia zaratari gabe, eta arnasa hartzen hasi zarete. Zentzumen guztiak aktiba ditzakezue inguruan dituzuen estimuluekin. Konturatu zarete, Sanferminak beste era batera ere disfruta daitezke. Kondestable Zibiboxen zentzumenen aterpea egokitu du Iruñeko udalak, eta bertan soinu handirik gabe, soinu intentsitate handirik gabe, Sanferminez beste era batera disfrutatzeko aukera dago, zentzumenen bidez hain zuzen. Maian eta Katin bertara joan dira arnasa hartzera. Belarritatik zarata kenduz, ederra dago paisaia. Zibiboxera etorri gara, eta da benetan guaia. Hasieratik pentsatu baitut, zegola giro lasaia. Baina orain gehiago nabaritzen dut nere izerdi usaia. Haizen bat plazer hemen usaitzen, ikusten eta aditzen. Guretzako gela batekin, lasai gintezen, aski zen. Baina ni bestan eta kaletan, taldearen parte nintzen. Naiz da hause zen behar nuena, enaiz da niongi sentitzen. Zarata bera daukagulako, ohituran eta zenean. Bulla batean ibiltzen gara, tabernetan gehienean. Neri ere pixkat arraro edo egina zait azkenean. Ze gaiteroen hotxa baitaukat oain belarri barrenean. Naizta gustora egon oain arte, gaitero guztien saltxan. Pentsatuz gero ongi ezkeunden, ikiro horren hain demasan. Baina fomoa joanen zaidala, hortxenago esperantzan. Ni erdi siestan nagola hemen, ta kuadrilla zezen plaza. Beraz fomoa aktibatuta, duzu kolpean aibala. Ni ordea hain gustora nago, zure aldamenean ala. Ta zentzumenak aktibatzea, olakotan da normala. Zuk nahi baduzu probatetu zazu, uki zaidazu azala. Baina ukitu
Ez gero hola eskudena goitzaituzten, eta ez dakit horretarako ona ekarri gatuzten. Naizta barruak ez didan lasai eta ongi egoten uzten, preokupatu direla gutaz, bertzerik ez dut ikusten. Baina mobila isilik dago, ta beraz da kontrafroga. Gure lagunak ez dira eta ja oroituko gerora. Parranda haunitz egina duzu eta gutxi egin joga. Nahi bazukakin apunta zaitez nerekin ikastarora. Lasai jasartu naiz eta joga onartzearen pasean, eta enago ostatu zulo batek duen oinazean. Naizta egunok pasa ditugun lasai asko ez trantzean, nora joanen garamaian San Ferminak bukatzea. Baina 11 da orain jakin, asko falta da ordea, ta San Ferminek orain didute xuri-gorri kolorea. Bertso saio bat ere badago San Jose plazan gordea, hori ere igual zarata, baina dugu zarata hobea. Zeren tonuak hartzen dituzte ederki asko zeharo, ta hor ez dago elkar ukitu, pasarte edota trago. Naiz eta bestak joanen diren, segi dezagun luzaro. Urte osoan bainago ongi, zure ondoan banago. Hurrengo ariketara pasa aurretik ohar txiki bat. Bertso eta bertso tartean lasai jo txalo. Bale, ez kezkatu, musika joko dute berdin zuek txaloin, fuerte. Bale. Eta guain altxa mesedez irantzuta gatin. Iar, uztaiak 12, Nabarrikadak izeneko udako inauteria ospatuko da Iruñean. San Ferminetako kaos, euskaldun eta zirtzila. Iruin jokoaren udako ispilu. Bere maskara, mozorro eta dantzariekin. Irantzu, gaur goizean, ondoren gomezkoa irakurri duzu sare sozialetan. Beste herrietako zirtzile eta inauterizale guztiak gonbidatu nahi zaituztegu gurekin egun hau partekatzen. Ingurua xirikatzeko grina sortu zaizu, eta Kantini proposatu diozu arropa zuri-gorri klasikoak utzi, eta zuek ere Nabarrikadaren parte izatea. Bihar, Iruin jokoaren udako ispilu edo udako inauteriak ospatuko dira Nabarrikadak, eta gonbita egin dute inguruko zirtzilen bat animatzen balin bada etor da ez dezela.
Irantzuk hori irakurrita rina sortu zaio eta Katxini proposatu dio ea beraiek ere parte hartuko duten bertan. Egun guztiak joaten dira, ez esa eta ez lotxa, baina zirtzilak hainitz badira, berean dabil bakotxa. Guk bestena jasan ohi dugu eta ezin dugu goza. Gure erara ez ote dugu merezi gure kausa. Goizean, da joan nahi duzu jada, zuri gorriak itxikutzita, berez joaten aldara. Baina plan hori berez hori da, azalduko dizut ara. Mito arora joateak izan, da ez herriko plazara. Baina egun bat izanen data, Katxin bertatik bertara. Plaza ontako jende guztiaz, nazkatu egin naiz jada. Ezin izan naiz oraindik jantzi, nik nahi nuen gisara. Gaur galtza beltzak jantziko ditut eta gainera nahitara. Eta bi herri inguru joan ezkero Iruñeara, laguna dugu buru. Turista ingles batek dun kulpa, berdina izanen du. Hasi aurretik ez jarri baina, zure buruaren kontra. Egan digute hemen euskaldun, guztientzat tokia dagota. Kanpotarrekin sartuko dira eta kakadena bota. Bitar
egonen dira, bazter batetik txaloka. Naiz da haiekin sartzea beti, den guretzako mesedez. Ohitura bat izor aldiogu, guk horren bertze botere. Ez izateko bertze behin ere, sistema baten itere. Zuk nahi bezala jantzi zaitezke, bertze egunetan ere. Ze begirada datorren baina, gaizki jantzirik banoa. Gaur omendua egin nahi nuke, egigintzari asmoa. Lagun arteko giro ederra, da humorezko tonoa. Zezenketak ez nabarikade, emango dute gogoa. Nola gogoa sartu oizaidan, ikagarri olakotan. Ta nola enagon bertze behin ere, nere lagun honen kontran. Benga joanen gara, benga bat, erran baituzu askotan. Negua heldu gainauteritan, berriro bueltatzekotan. Hurrengo ariketarako altzairurak mesedez. Zuek hiruek lagunak zarete, eta atzo gauean sekulako parranda egin zenuten elkarrekin. Baina askotan pasatzen zaizuen bezala, puntakoan ere ez zate gauza honizta zoroitzen. Garbi duzue agitz ongi pasatu zenutela. Edo hori uste duzue behintzat. Eta holakotan ohitura beresi baduzue. Hurrengo gunean elkartzen zarete eta bakotxa dituen argazki solte horiekin saiatzen zarete gaua osatzen. Zer pasatu zen, zer egin zenuten, norekin egon zineten, zer erran zenuten, zer dantzatu zenuten, non. Eta hortako elkartzen zarete. Parranda itzela egin zuten atzo hiruek elkarrekin, uste dute agitzongi pasazutela, baina ez dire erdiaz ere oroitzen. Orduan elkartu dire, bezperako kontuak eta gertakariak pixkanaka ea ateratzen dituzten jakiteko. Biak
lesakan larai, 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 edo zen lesakan. Maiane oroitzen dut txupito bat goazen, ta irantzu ingles bati lehen puntua jartzen larai, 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 lehen puntua jartzen. Beraz txupitoak edan nituen ta klaro, azkeneko argazkitan zergatik ez nago larai, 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 zergatik ez nago. Mugiko hartuta etzen nuen uzten, ta argazkitan ez da deus ere ikusten larai, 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 deus ere ikusten. Ustez bukatu genuen, naiz ez den normala, soinu froga batean kantatzen lara, la, lara, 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 kantatzen lara, la. Ta katxinek ligatzen zenbat kategori, nor da zure ondoan dagon tipa hori larai, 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 dagon tipa hori. Behin ligatzen hasita katxinek hor dago, gainera agertzen da gu baino gehiago larai, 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 gu baino gehiago. Kontrakora joan zen hau kasualitatez, nik ligatu nahi nuen, ta antza berak ez larai, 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 ta antza berak ez. Etxea jarriko zuen igual aitzakia, behintzat lortu alduzu bere zenbakia larai, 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 bere zenbakia. Sare sozialekin 11 apuru, argazkiak igota pilatuko dugu larai, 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 pilatuko dugu. Banolako porrota ikusezazuzu, lagunan Instagrama pasatzen aldizut larai, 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 pasatzen aldizut. Ni betaurreko txapel pelutxeak soinean, denak lortu nituen tiro pitxonean larai, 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 tiro pitxonean. Eta ni lololoka kantatu, kantatu, eskerrak bide horik ez genuen hartu larai, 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 ez genuen hartu. Oraintxe ulertu dut nola egon nintzaken, bollo batzuk gosaltzen kafeteri baten larai, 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 kafeteri baten. Txurroa jan genitun txokolte eta guzti, baina entzierroa ere ez genuen ikusi larai, larai,
Beti gabiltz argazki denak ateratzen, gero deitu ezkero ez didate hartzen larai, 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 ez didate hartzen. Nola zezenen kontra joan zaigun bizitza, torolokon montatu ginen boikot gisa, larai, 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 ginen boikot gisa. Baina dena gezurra dugula demagun, bazpare argazkiak borratu ditzagun, larai, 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 borratu ditzagun. Hurrengo ariketarako hurbildu Maiane, mesedez. Maiane, aurten 18 urte bete dira Diego Illanesek Nagore Lafaje Casasola hil zuela, eta 10 urte bete dira Manadaren eraso hartatik. Urteak badoa, baina indarkeria sexistak ez duetenik. Aurten ere, mugimendu feministak duela 2 egun salatu zuen gisa, sexu eraso saiakera larri bat izan da, eta jaiak hasi zirenetik beste 14 eraso salatu dira gutxienez. Horrekin batera, Maruxak taldeak ere eraso homofoboak salatu zituen, bestak hasi bezain laster. Gertakariak salatzeko kontzentraziora joateko prestatzen ari zara etxean, eta galdera bat duzu buruan, etengabe bueltaka. Noiz arte. Urteak joan, urteak etorri, eraso sexistek ez dute etenik, eta aurten dagoeneko gutxienez 15 eraso salatu dira, eta Maruxak taldeak ere San Ferminen hasieran eraso homofoboak jaso zituen. Maiane kontzentraziora joateko prestatzen ari dela, buruan bueltaka du etengabe galdera bera. Noiz arte. Lehenbiziko egunean, pozik eman nuen buelta, honetan ez pentsatzeko, buruak ze ariketa, baina gero albistegiak, ere entzuteko beta, eta nere barrenak ja, guztiz galdu du oreka, zeren etxipena ere, izate
tarteka, eraso kontu hauekin, nagolako neka-neka, eraso kontu hauekin, nagolako neka-neka, kalera noa bai baina, berriz amorruz beteta. Ta ez bada erasoa, baita ondoko liskarra, edo modu lizunean, egindako irrifarra, gizon jendeak dulako, guztiz galdurik iparra, ta emakumeak berriz, hortxego azkirritxarra, baina horrelakoetan, alferrik denez negarra, egunerokotasunez, dugu aldarri beharra, egunerokotasunez, dugu aldarri beharra, ta argatik esku gorriz, dugu beteta paparra. Eta noiz arte kontu hau, pentsatu dut bapatean, noiz arte egonen gara, ola loturik katean, batzuek daukatelako, gorrotoa hankartean, eta beldurrez, gure etxeko atean, hau egitura kontua, dugulako hainbatean, eta segituko dugu, emakumeok kaltean, eta segituko dugu, emakumeok kaltean, gizonezko diren oiek, gizonak diren artean. Altsairurak berriro, mesedez. Bueno, denbora aurrera joan da, eta igandeko goizeko 7 aietu dire.
Hirurak Aldezarreko kale berean zaudete, baina ez egoera berean. Irantzu, zu kale garbitzailea zara. Eta erratza eta ur mangera eskutan, nahiko komeni dituzu ingurua garbitzeko. Katin, zu gau pasa zaude oraindik, eta pesta gogoz, Irantzu eta Maiane zirikatzen eta egin beharreko oztopatzen ari zara. Eta Maiane, zu kale horretako pixu batean bizi den auzokidea zara. Irantzuri, gure portala lehenbaiten garbitzeko errantza erran nahi zara, eta aldi berean, Katin hortik joatia nahi duzu. Igandea, goizeko 7:00, Hirurak Aldezarrean daude, kale berean, baina ez egoera beri. Irantzu kalea garbitzen ari da, nahiko lanetan, Katin gau pasatzago eta inguruak xirikatzen ari da pixkat, eta Maiane, bertako bizilaguna, Irantzuri bere portala garbitzeko agintzen ari da, aldi berean Katin eta bera bezalako gau paseroak kanpora bidali nahian. Katin gau pasan ari zen ja gelditzear loseko, Katin gau pasan zebilen ja gelditzear loseko, ez ala bertze portalik zure siesta egiteko, ez ala bertze portalik zure siesta egiteko. Maianeri laguntzeko nik dauzkate da aukerak, Maianeri laguntzeko nik dauzkate da aukerak, Irantzu izanen duzu eskoba sobranteren bat, Irantzu izanen duzu eskoba sobranteren bat. Katin jada luzea da zutan ere ahemana, Katin jada luzea da zutan ere ahemana, hirugarren eguna da hemen topatzen dudana, hirugarren eguna da hemen topatzen dudana. Ta Irantzuk zu bustitzeko nola baduen doainik, ta Irantzuk zu bustitzeko nola baduen doainik, horrela izanen duzu dutxa gainera doainik, hola gainera izanen duzu dutxa da doainik. Aiportala zikindu dut jo sentitzen dut benetan, Aiportala zikindu dut jo sentitzen dut benetan, litro osoa bota dut, igual pixa ere bazeukan, litro osoa bota dut, igual pixa ere bazeukan. Maiane lanera nator ni horrelako goiz batez, Maiane lanera nator ni horrelako goiz batez, ura balkoietik bota baina nere gainera ez, ura balkoietik bota baina nere gainera ez. Portalean dagon dena azter dezagun atalka, portalean dagon dena azter dezagun atalka, litroak ondotik pixata gero zure botaka, litroak ondotik pixata gero zure botaka. Ideia bikaina da hau eta mangera iriki, ideia bikaina da hau eta mangera iriki, hirurok egin dezan xalalalarri-birri, hirurok egin dezan xalalalarri-birri. Gainera ez da isiltzen izketan dabil oparo, gainera ez da isiltzen izketan dabil oparo, pixaz bete den kalea baino nazka gehiago, pixaz bete den kalea baino nazka gehiago. Venga Katin hasi zaitez egitaura begira, venga Katin hasi zaitez egitaura begira, han urruti abituta dianak ja hasi dira,
Han urrutia bituta dianak ja hasi dira. Dianak zaharrentzako ditugu lagun beinepin. Dianak zaharrentzako ditugu lagun beinepin. Oraintxe dator lagun bat altaboz haundi batekin. Oraintxe dator lagun bat altaboz haundi batekin. Guk hemen ez zaitugu nahi baina ez denek ez uste. Guk hemen ez zaitugu nahi baina ez denek ez uste. Joan nabarrikadetara pozik hartuko zaituzte. Joan nabarrikadetara pozik hartuko zaituzte. Alde zarrean bizi naiz eta nolako burruka. Alde zarrean bizi naiz eta nolako burruka. Diruz nahiko pobre nabil eta ez da nere kulpa. Diruz nahiko pobre nabil eta ez da nere kulpa. Nik talentu pila batut eskerrak errandut garai. Nik talentu pila batut eskerrak errandut garai. Dianako eitxistua lapurdu eta heldu nahi. Dianako eitxistua lapurdu eta heldu nahi. Maiane esna bazaude zenolako orea. Maiane esna bazaude zenolako orea. Besterik ez du eskatzen eskaini jozu oea. Besterik ez du eskatzen eskaini jozu oea. Baina ez dakit badaukan honek lotako doaia. Baina ez dakit badaukan honek lotako doaia. 6 Red Bull edan baititu edota 14 raia. 6 Red Bull edan baititu edota 14 raia. Baina lo egin dezaket nik honengatik gehien bat. Baina nik egin dezaket honengatik gehien bat. Oien ondotik hartu dut takamamilaren bat. Oien ondotik hartu dut takamamilaren bat. Baina bukatu dezagun gure kesa gure magma. Baina bukatu dezagun gure kesa gure magma. Lehen kaleak baino ez dira falta dira beste ama. Lehen kaleak baino ez dira falta dira beste ama. Hurbildu irantzu, mesedez. Irantzu, 6 puntu erantzun jarriko dizkizut gai baten harira. Bihar, Mazedonia kulturen kale jira izanen da Iruñan. Munduko bazter ugaritako jendea aterako da, nor bere herrialdeko jantzi, musika eta dantzekin. Iruña askotarikoa eta abegikorra aldarrikatzera. Eta zu, kale jira horri begira, ari zara. Mugak gainditu eta elkarrekin dantzan. Jendea jalendik bazegoen antzan.
alde berdinerantza, bilintzi balantza, egin genezakela badut esperantza. Mazedoniak badu hainbeste kolore, eta behin elkartuta ze aire dotore, naizagioi dugun etxerako gorde, nun egon behar dira antxe baino hobe. pluraltasuna beti aberasgarri da. Eta azgatik nago bertara begira. Horrelakoak ongi eginen balira, bestei begiratuz aberasten gira. Batzuek ez duten nahi horrelako jairik, sortu dezakelako dudata ez bairik, baina lehen pausu bat bada hau jadanik, aldudan einean bultatuko dut nik. baina mundu guztiak lekua du hemen. Itzordu bat eman behar da alere omen, baina beharrezko da egitea zeren, ez badugu egiten, ea egiten den. Ozen diogu inor ez dela ilegala, Ta denak jatatzea behar den bezala, naiz mezua ez sartu ongi berehala, uste dut bide hortan ongi gabiltzala. Hurrengo ariketarako altxairurak, mesedez.
Jakin, zu Iruñeko Aldezarreko denda txiki bateko jostuna zara. Bertzeak bertze, eskuz josten dituzu urtero sanfermintzaleek lepoan jartzen dituzten zapi gorrik aunitz eta aunitz. Hemen dituzu zuk jositako hainbat zapi. Santuaren irudia duena, Iruñeko ezkutua daramana, Zaldiko kilikiaren irudia, ikurrina bat ere bai, bat ezer gabe dagoena, bat artean Lesakako peina bateko painulua ere badut. Oraintxe sartu zaizkizu dendan Irantzu eta Maiane, bakoitza pare bat painulu edo erosteko asmotan. Ea asmatzen duzun, bitako bakoitzak ze painulu nahi duen, eta ze momentutan jantzeko nahi duen. Eta beraiek erantzungo dizute, asmatu duzun, ala ez. Jakin, Aldezarreko denda txiki bateko jostuna da, eta Sanferminetako painulu gorriak josten ditu. Hemen daude hainbat painulu, eta dendara sartu berri dira Maiane eta Irantzu. Ea bakoitzak ze painulu nahi duen, eta ze momentutarako nahi duen, asmatu beharko du Jakina. Peina honek omen dauka bizirik, 50 piku. Herri txikia bizirauteko olakoak behar ditu, eta Maiane Lesakar dela nuen beinula aditu, eta dendara sartu denetik ez du bertzerik begitu. Bai Lesakari bota diot nik, aste osoan begirada, argatik dakart ahots eskasa, sumatzen da behar bada, ta peinen blusa, ta guztietorri, naiz gaurkoan Iruñara, baina niañarrak peinakoan naiz, ta kalaska urdina da. Eta bertzeak zer nahi ote dun, asmatu dezaket behintzat, ea gustora utzi dezaken, emanen dudan sorpresa. Ikurrina bat Irantzurentzat, naiz jaten du perezak, bertze ikurri ez dut buruan, iparraldeko batentzat. Hemen jantziak aukeratzeko
baian bestetan. Euskal Herria zapik egiko edo berdin kamisetan. Soilik falta zai ikurriña bat tatuatzea kopetan. Nola harritu diren erabat nere jostura jardunez, santua jantzi bezan maianek arrota eratxukunez, lesakan leno bukatzen dela ederki badakigunez, San Fermin gertu izan dezala bertze bizpahiru egunez. Beraz santua niretzako da, kaitin utzi nauzu seko. Ongi dakizu bestarik besta, ni ibiltzen naiz perfecto, baina elizta santurik gabe niretzat askoz hobeto. Bueno egokia izan liteke etxean hautsak entzeko. Naizta aukera eman ditudan berez zazpi edo zortzi, irantzuk dio ikurriñari ez duela nahi erosi. Ba gorritxo hau eta soso hau eginen diot egotzi, utxa emanen dut da berak erran diezadala zer josi. Hori behan ari nintzaizun eta ez dizut gordeko. Ze adorea agotu eta honelakoa emateko. Beraz utxutxa eman didazu ezer ezaren ordeko, eta gainetik magaztuko dut zuk josi baino hobeto. Hurbildu orain irantzuta Maiane, mesedez.
Maian eta Irantzu, bertze gauza unitzen artean, gizarte antropologiaren munduak lotzen zaituztete biak. Maiane, zuk ikasketak bukatuta dituzu, eta Irantzu, zuk bukatzear edo behintzat hortan ari zara. Elkarrekin solasean ari zaretela, ohartu zarete gizakia eta gizartea ulertzeko ikasgairik onena ez dela unibertsitateko geletan egoten. Gaur bezalako plazetan baizik. Gizarte antropologia ikasketak eginak ditu Maianek eta Irantzu ere horretan ari da. Eta solasean hizketan ari direla, ohartu dira gizakia eta gizartea ulertzeko ikasgairik onenak ez daudela unibertsitate barruan, gisa honetako plazetan baizik. Beraz murgildu behar gaituzu gizarteko azterketan, bestak ditugun mikroklima bat gizarte txiki honetan, eta ederki ikus daiteke arratsalde hontan bertan nor bildu zaigun berso saiora, eta nor zezenketetan, eta nor zezenketetan. Batzuk jarrita gelditu eta besteak pasatzen dira, eta ondotik parez pare, hola ez hartzen bagira, ze usadio begiratzeko hegoaldeko ez dira, eta ez dira gero pausatzen gure parera begira, gure parera begira. Eta gazteak besta erdian nola oigaren bizitzen, lehenkakinek pomo aipatu du, hortxe gaudelako hiltzen, baina bertze batzuek ez dute besta hola entenditzen, nor da etxean jana prestatzen, ta gure arropa garbitzen, ta gure arropa garbitzen. Nor joanen da tabernetara, nor oinezeko gunera, nor so eginen du bere ondoko lagunaren egoera, nor liskarretan sartu behar da, nor kekarri bere onera, ta ulertzen ez gaituzten oiek, zer lotzen ditu onera, zer lotzen ditu onera. Bada bersoak eginen die, seguru aski grazia, eta Iruñan jende euskalduna,
dago nazkatzen hasia, baina alere ibilbidea dauka ongi ikasia. Zaldikotik herrikora dago gure euskal oasia, gure euskal oasia. Biagere egin beharko, bestarantza gure bueltan, han ere baitugu zer ikasi, eta zerik gogoeta, naiz ta begira jarri orduko, gauden galderaz beteta, ere egin beharko, pagandara gatoz eta, pagandara gatoz eta. Eta bersotan eta parrandan, gaude orain eta hemen, ta ikuspegi subjetiboa dugu argatik nabarmen. Beraz mesedez azterketa horri etzaiozu egin amen, ze erdigunean gaude eta ez dakit egokia den, ez dakit egokia den. Hurbildu Maian eta Katxin, mesedez. Zuek biek bikotea zarete eta elkarrekin bizi zarete. Gaur ere bero izugarria egiten du, eta halakoetan ohera sartzean ez duzue jarrera bera izaten. Maiane, zuk Katxinen kontaktua bilatzen duzu beti, gehiago du gutxiago, baina beti ukitu behar duzu pixko Katxin. Katxinek ordea, zugandik metro batera egon nahi du, eta konturatu zara tarteka lo zaudela, bultzatu ere egiten zaitula urrunago joan zaitezen. Arrandatik heldu berri, orain sartuko zarete lotara. Bikotea dira, Katxin eta Maiane, elkarrekin bizi dira, eta gauetan Maianek ohean beti ukitu behar du Katxin lo egiteko, baina Katxinek Maianengandik metro batera egon beharra du. Oraintxe sartu dira lotara. Kakazarra beroa dago, gutxienez 3 astez, utzi zaidazu kutxarita iten, bederen segundu batez. Aire girotua eta beroa, haien emaina zer da hau, lehenik erorik ezpanu gixan honek sutu egiten hau. Ba aizu sua zergatik utzi, gure harremanetik kanpo, sua beroa eta sexua oso hurbil daudelako. Sua nahi dula beti gora eta bera, faltzeko botako dizunik balde bat urutik bera. Piropotxo bat erran nahi dizut,
naiz zaila den zuk ustea. Asko gustatzen zait ailaztan aztu izerditan ikustea. Izan neguan zein izan dudan horrelaxe dabil hau maiz. Joan zaitez sopara lotara bertzelan joanen naiz. Baina sopara joate hori ez ote da pixkat latza. Dibortziatzeko hori zaten da lehendabiziko urratsa. Bertzeren bat bilatu zazu erratzen dizut aditu. Portaleko mozkortzik inorrek xirri batu behar ditu. Ventiladore natural bate asmatzen baitut nik jakin. Haize pixka bat emanen dizut nik nere zurrunkarekin. Gubiontzako soluzio bat badaukagu eta tira. Fresko baina bero goazen dutxaz dira. Dutxara benga ideia ona, oraintxe zaizuna otu. Eta ondotik guazen ohera eta ez gaitezen lehortu. Horrela segi behar badugu ene maitea urtetan. Igualdu egin beharko dugu kuartu separatuetan. Nik desira bat bakarrik daukat, negua etor dadila. Klima aldaketan kontu hauekin gure harremana da hila. Konbentzitu nauzu aimaitale egin dezagun da punto. Total daukagun mozkorrarekin biarrezkara oroituko. Bueno, saioaren amaierara iristen ari gara, eta azken ariketarako altxairurak, mesedez. Bueno, saio honi amaiera maitasun kontuei buruz hizketan bukatuko dugu, eman diogu. Maitasun keinu bat, pertsona bat zaintzeko, estimatzen dela adierazteko, edo lotura afektiboa indartzeko egiten den ekintza txiki eta zintzoa da. Batzuetan, intentzio osoz egiten ditugu maitasun keinuak, eta bertzetan nahi gabe ateratzen zaizkigu. Ziur naiz, gaur, halako keinu bat baino gehiago egin dizkiozuela elkarri. Sutilak, baina esanguratsuak. Hoiei buruz kantatzeko eskatuko dizuet. Zuen oholtzakideek egin dizkizueten maitasun keinuei buruz. Hemen pasa daitezke, hainbat ospitzago, baina behar denean,
laguna hor dago. Nik hainitz eskertzen dut, doinu ez darago, tonua aldezala, pixka bat gorago. Naiz eta izanen den bertsolari moda, gaur ere horrengatik nagonez gustora. Zuek segi erraten aldiro gerora, hasi baino lehenago ongi aterako da. Atzo edan nituen baso gainta azpi, eta zintzurridorra haien iragazki, baina irantzuk horrela bota ditzeazti, lasai mailan ez duzku ahotsa hain gaizki. Ta nere ur pixka bat zuretzako tori, ez gaitezela gero zulora erori, baina ez da mirari bat gertatzen den hori, kide feministekin beti gaude ongi. Naizta zulo ondoan egin oila baina, maitasun keinua da polita bikaina. Nere favoritoa horixe da baina, saio perfektu baten ondotiko kaina. Bersolarietatik joanez harago, gai hartzaileen lana ere hortxe dago. Maialenek zaintzea ez da hain arraro, doinuak genekizkin bortzaste lehenago. Taula ateratzen da ongi bapatean, naizta mugiltzen giren norbere artean. Inoiz ez da izaten guretzat kaltean, elkar begiratzea bertsoen artean. Naizta pasatu zigun doinuen zerrenda, ta bertxotik bertxora goxoki lausenga. Maialen itxalo bat joiozue benga, zeren gai erresekin erreskantatzen da. Eta musikariak daudela tarteko, Araiz eta oiana naiz isil antzeko. Akorde eta notak aldiro perfecto, gure bertso txardenak disimulatzeko. Aiei esker da dena, nik ere badakit, nahasten gira baina, hor daude adi. Beraz beste txalo bat, hementxe, oraintxe, hemendik, erritmo aldaketan segitzeagatik. Ola pozik datorrenez persona bertara, ta aitortuko dut bai, relajatu gara. Soinurik politena aitortzen dut jada,
lehen hilarakoen txalo soinua da. Nola ez aipatu bai, jendean epela, irribarrez txalotan, nolako nibela, gehitzeko erramai du, poetiko kiorrela, zuen txaloak gure, laztanak direla. Eta orain bai, haietu gara bukaerara maitasunez gainezka, eta gaurko ekitaldi honi bukaera emateko nola ez agurrak eskatuko dizkizuet. Altxa, hurbildu eta zuena da hitza. Bertsoak entzuteko horren beste sede, azkenik etorri da ona aski jende. Entzuten egon zizte denak horren jebe, hola kanta daiteke ahots gabe ere, ahots gabe ere. Ahots gabe ere. Naiz eta ez aritu nahi bezain dotore, zuentzako mezu bat nahi nuke gaur gorde. Zuek segitu sortzen ala baita hobe, xuri gorri artean milaka kolore, milaka kolore, milaka kolore. Bersoz aritu gara 11 bat kontuz, lehen erasoei buruz aritu naiz lantuz. Segizazue bestaz, dantzaz eta kantuz, denen askatasunez eta errespetuz, eta errespetuz, eta errespetuz. Bestarik ez dadila inorentzat zaildu, kale denak ditzagun guretik apaindu. Horrelakotan ongi ateratzen zaigu, zuen buruak eta ondokoak zaindu, ondokoak zaindu, ondokoak zaindu. Baina oraindik urruti badago bakea, eta oraindik lortu gabe bada enpatea. Desberdintzean datza finean artea, zer den eta zer ez den kasualitatea, kasualitatea, kasualitatea. Da gaur kasualitatez bertsoak ezten da, eskerrik asko denoi plazer bat izan da. Argi ikusi baita hemen hartuz txanda, mozkorkeria soilik ez dela parranda, ez dela parranda, ez
parranda. Mila esker bihotzez, larunbat arratsalde hau gurekin pasatza erabaki duzulako. Espero dugu gustura egon izana. Eta bukatu aurretik txalo bero bat nahiko nuke bai bertsolarientzat, baina baita musikarientzat ere, mesedez. Orain bai, bukatutzat emango dugu gaurko saioa, segi disfrutatzen, zaindu zuen burua eta zaindu ondokoa, beraiek erranduten bezala. Ongi segi. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.